Urnietako udalak ekipamendu berria ipini du Xoxokako eskola berrian. Telebista handi bat, musika ekipamendua eta filmak ikusteko gailuak dira besteak beste. Horretarako 4.700 euroko aurrekontua bideratu da. Eskola berritzarekin bat bukatzeko geratzen zen azken lana zen hori eta horri esker hainbat ekitaldi antolatu ahal izango dituzte auzo elkarteko kideek. Besteak beste aurrentzako ipuinak edo auztarrentzako pilota partidak ikusteko aukera. Mikel Izagirre alkateak, Ainhoa Mundarain Behemendi elkarteko ordezkariak eta auzo elkarteko hainbat ordezkarik urte horren balantzea egin zuten joan zen ostiralean, abenduaren 5ean, auzo elkartea sortu zeneko lehen urteurrena hain zuzen ere. Alkateak esan zuen arabera eskola berria auzotarrei biltzeko eta ekitaldiak antolatzeko leku bat eskaintze aldera berritu zela gogoratu zuen. Hau ez da elkarte gastronomiko bat, auzokideen arteko harremana sakontzeko bilgune bat baizik. Xoxokako auzo elkarteak herriko beste edozein elkarteren funtzionamendu bera duela esan zuen Izagirrek eta eskura izango dituztela araututa dauden dirulaguntzak. Auzo elkartearen izenean urte osoan egindako jardueren berri eman zuten Nekaneu Bilos eta Tere Lasartek bestetik. Gabonetako kalejira, Santo Tomas eguneko txistorra jatea, mendi irteera edo sendabelarren inguruko ikastaroa. Aurrerantzean txikientzako ekitaldiak antolatzen hasiko dira. Izan ere, eskola berriaren atarian joko eta jostailuak jarri dituzte. Aurrak ara bertaratzeko aitzakiari esker, arratsaldero eskola berrira jendea bertaratzen dela nabarmendu zuten. Aurrei zuzenduriko parke infantila eraiki da, zentzu honetan Xoxokako umeek tobogana, kulunkak edo bankuak besteak beste izango dituzte ondo pasatzeko. Baita segurtasuna lurra ere minik ez hartzeko. Horretarako guztira 14.500 euro zuzendu dira. Bata bestearen gandik gertu bizitzen badira ere ez direlako elkar ezagutzen, orain bai, hilabetero biltzen gara eta pozik gaude esan zuten. 25 etxe edo baserri kuota bat ordaintzen dute hilero eta ahalik eta auzokide gehien biltzeko asmoa dute. 400 bat biztanle dira auzoan eta non bildu dakitela, antolatu eta auzo giroa sortzea da hurrengo erronka, presarik gabe baina etenik gabe.